Ba, oantxe udaltzaina jakinarazi digu udalak ez digula baimenik ematen hemen afariekin jarraitzeko. Galdetu dugu udaltzainari zer dela eta esan digu nunbait udalaetik baimenik ez degula hau egiteko, beraz ezin degula egin. Beraz bihar aurretik, biharki aurrera debekatuta degula afariak hemen ematea. Udaltzainari galdetu dugu ea esotezion paperean ezerri datzirik, ez ez hauzko agindu bat izan da. Ha? Eta udalean nori galdegen ezaiok ezerbait, apeak itzekita. Hortan txegiatu da. Bueno, horren aurrean, ba, gure nolaiteko iritzi laburra bat batekoa da, ba, bera. Kaleko afari solidariok, jendea, laburte damazkigu, hemen afarik egiten, lan publiko bat egiten, elkartasunezkoa, voluntarioki, eta egunero afariak ematen, kalean eta muturreko baldintzetan bizi diren 250 pertsona eta gehiago. Hoi da, inzuzen, udalak debetatu diguna. Horain arte, udalak baimentazitoa eman digu, jakin baitzekien, afariak ematen genituela eta udalarekin hainbat alditan bildu garelako, gaia zitze egiteko. Gaur arte ez digute eragozpeni jarri, gaur ez dakit zer gatik. Elkartasuna ezin daiteke deritu izan, beraz, alde gune horrian, ez gera eseritak eratuko. Dena den, biharko, prentxaurreko badegu aurrikusita, arratsaldeko seietan, lekuan nun izango da, oraindik ezin dut aurreatu, baina jakingo dezute. Eta oraingo hori da dena.